Kaixo berriro, behin baino gehiagotan nabaritu duzu agian lurra pizka bat mugitzen, dantzan ariko balitz bezala. Dardara horri lurrikara deitzen zaio, eta hasieran beldurra eman dezakeen arren ez duzu zertan kezkatu. Garrantzitsuena da gertatzen denean zer egin behar duzun jakitea, eta horretarako jarraian aholku erraz batzuk emango dizkizut. Geratu nirekin guztiak ikasteko. Lurrikara kalean harrapatzen bazaitu, urrundu eraikinetatik, faroletatik eta zubietatik. Gune ireki batera joatea da egokiena. Inguruan eror daitezkeen gauzarik egon ez dadin. Auto batean bazaude, berdin egin. Zoaz gune ireki batera, non ez dagoen eraikinik, faroletarik edo zubirik gertu. Hori da seguruena. Etxean edo eskolan bazaude, bilatu mahai sendo bat eta sartuaren azpian. Ondoren, estali burua bi eskuekin. Horrela, hobeto babestuko zara. Ez geratu leihotik edo eror daitezkeen objektuen ondoan. Armairuak, erlojuak, istiluak, horrela saihestuko dituzu lesioak. Eraikin bateko igogailua erabil dezakezun pentsatzen baduzu, ez. Ez erabili inoiz lurrikara batean. Eskailerak erabiltzea da seguruena. Joan azkar, baina korrika egin gabe. Eta gogoratu, garrantzitsuena lasai mantentzea da, arretaz entzutea eta laguntza eskatzea behar duzunean. Horrela, zeure burua zaindu eta beste pertsonak ere lagundu ahal izango dituzu. Laster ikusiko dugu elkar, ikasten jarraituko dugu elkarrekin.